Kaixo Txoriene, kaixo Zeuruturrita. Bidele, Zemoduz, ondo, lan ondo. bizpairu egunetan, bakizu olagarro eguna dela, Zumaian? Bai. Iraia 23an. Beraz, gaurkoan eingotza olako omenaldi bat edo. Ondo. Eta ingo arroz bat olagarruakin. Gainera badakit, olagarruakin Txorienen tradizioa ondixea dau, eta Lonja Manuelakin bebai getariakuekin, ez, tradizioa dau, da Txorienekin, hor, egondar erlazioan beraz, hemendik, musutxo bat bidaltza dutzuegu zuendako. Izan ginen beraiek duela 2 urte, eta esan oso ondo zaindu ziguten. Eta, dastatu izan genduen beraien olarro sopa, eta benetan, erra. Goxo-goxoa. Eta gaurkoan sopia ez, gaurkoan ingo olagarro arroza. Berez, kontako dut zelan, ze, gaur simple-simplia da. Bai, olako errezetak ere maite ditu. Bai. Lehen da bizi, olagarrua hotza baldin badau, mikrowin labian berotuko minutu pare baten, eta horren ura gordeko arrozai gero botatzeko. Berakatza, tipula eta piper gorrixa txiki-txiki moztuko ditugu, eta zuestitu ondo gorritu arte. Tomate eta piper txorizerua bota, eta erregozi ingo dugu. Gero, ardua bota, zubizian auki minutu pare baten alkola lurruntzeko, eta arroza gehitzuko, eta azkenik olagarruan ura eta arrain salda sartaginen jarriko, kozinatu arte 15 minututan. Gero, olagarrua zatitan bota, eta 3 minutuz kozinatu. Azkenik ingo maionesa, estia eta kurriakin, eta batera zerbitzatuko ditugu bixak. Maionesa hau... Billo berezia, Billo. Izan da olako asmakizun bat indotena holan azkenengo momentuan, beraz, ikusiko... Zerbait sartzerren. Bai, hori da, zerbait sartzerren da, aberzan geratzen da, beti betxunik, Txorienen injoten, arroza injoten egun danetan, indot beti, maonesa bat, alioli bat, sepia bat gustatzen jat, horrekin zerbitzatzea. Beraz, ja, inditzu danez, berakatz herriakin, inditxut berakatz beltzakin bebai, eindot piper gorrixan, piper morruan, maonesia gaur, kurriakin eta estixakin, abertze ataraten dan. Beitu, kurrian ani probatu izan dut, bai? Eta egia esan gustatzen zain nola geratzen den, estiarekin egia esan ez dut probatu, baina, ikutuko oso bat, gaur egun, jentea eskuak botatzeko burura, saltzen dituzten maionesa pilo bati, eta azukrea ere, olako gozogarria gehitzen dizkiote. Orduan zuen hausa paiak hortara, zeuru ohitua daudela, eta ez harritu gehiegi. Zein behar duzu? Laban txikitsua berakatzen dako. Laban arde, hortxe. Olagarroa esan dakoa, Patrik, zenbat errezeta inditu olagarroarekin, eta bai, hau ez da... beti olagarroa olako gauzak Galiziarekin harremantzen ditu jendia, baina kosta daukan toki guztietan olagarroa dago, eta Euskal Herrian ere olagarroa jateko tradizioa handia daukagu, ez? Patrik esan duena, Zumaian daukagu olagarro jaia ero festa egiten dena, olagarron sopanen inguruan, baina nik uste dut olagarroa beti ezagutu izan dute harrapatzen gure inguruetan, eta gure arrandegietan olagarroa beti egon da, eta gure sukaldeko errezetategietan olagarroa hainbat eta hainbat modutan prestatzen da, eta dena gozuak. Bai, ez dakit hemen, arraindegirata joaten zarenean, ez dakit hemengo egoten dan zenik, enak isen, eta, zin nintzen fijatzen da, ontxe, Marruekosek eta etortzen die pila bat. Bai, hor, egia teorian, joten pasatea arrandegian espadokate kartelean jarritak galdetu, gero badaude honek supermerkatuetan da supermerkatuetako arrandegian karteltxo batero jarri behar diete nun harrapatutako olagarroa dela, baina nik hemen beti ezagutu izan dut jendea arrokan artean olagarroak harrapatzen, da hori teknika da, eskenean makila luze bat eta hor trapua jartzen diete azpian, eta hor gantxua dauka, eta olagarroa zerbait zuria dagoenean bere gana botatzen da, eta ero hartu eta harrapatu. Zuk indozu noizba etxarrantza... Nik olagarro eskuekin harrapatu nuen, eta kuadriako batekin hortara ibiltzen dana, bai. Eskuekin? Bai, urpekaritza egiten, buseatzen snorkel egiten, tubarekin eta... Hori erditonto ibiliko zen igeritzen. Ez, harri artean zegoen, eskuta egiten di harri artean. Olagarroa sartzen dien leku batzuetan esaten zuen, nola da kapaz hor sartzeko, edozin tokitatik, edozin zulotzetatik sartzen dire, ez dago kate zurrik, orduan oso malgua dira. Harrapatu nuen, nik, kuadriako esazean, hainke egin. Hainke, bai, bi begien artean hainke egin bilako hiltzeko. Bale, ez que hainka niretako da, aginekin hainka. Hainke. Inbiotzazu gorri? Hainke olagarruei hartu bi begien artean, eta hola hiltzen da. Esan dut enbran, beste gauza bat egurako dago esatien. Hainke egin, koska egin. Ulertu dezazu, ez? Horrela,
horrela da, eta egia, neopreneokin eta ginen... Arrantza tradizionala. Impresio ematen du, Olagarro heldu zan holan bere sortziatzeko eskura indarra egiten hasten da, Claro. eta hori da modua, eta nik esan, nik eno hain keiten hori, da kuarriago hartu zan, tubo bakendu, oso ondo. Osa, ez dago beste teknikarik aurkitxo? Sushi, Olagarro sushia. Bai, gero, batzu zapalduta hankarekin ere bai, ero gantxo batekin, horre uste dute, hemen nasakin harrapatzen da Olagarroa gehien bat. Zer da nasa? Honek kaiolantzeko batzuk, Bai. botatzen dituztela itsaso handian, horrek kaiola horiek, eta Olagarroa barruan sartzen da, eta ero ezin da atera, ez? Gero jaso egiten dituzte, eta, lonja manuelakoak eta horrela jasotzen dituzte harrapatzen dute Olagarroa normalian. Eta horretan uste dut gero gantxo batekin izaten dara hiltzean. Nik uda honetan Vietnamen egon nintzen, eta, ingaben olako kruzero txotxikitxo bat edo Halong Bayetik, olako uarte sorta bat, eta han, itxasontzixan, zauzen olako aktibidade desberdinak eta. Eta bat azan, arrantza itxia, eta zan arrantza itxia, txipiroi batzuk lan haundixak. Bertakoa. Bueno, han ikusten zion jendia profesionala arrantza itxen olako kainabera batzukin onak, eta guri eman zozkuen olako makil bat, olako kordel bat. Patri, argazkiri bat horrena biteli. Ez dakit egongo da, baina bai. Venga, seguro baiet. Ez. Zuen mugikorrak heldi ezan egongo momentu hortan, Patri. Ez dakit, gero ikusikot. Holan, eta jarten zozkuen olako argi batzuk, eta esaten zozkuen, ez, argira etorriko die. Eta ni ikusten nintzen han. Itxen zaben aixiakin, olako kainaberat, eurixakin. Gure kordela, zaben hor, handik galduta, danek esamina, baina zein bidogu hemen arrantza. Eta bitxardian, kapitaina barrezkal lurre dio. Egongo zan, gaina, egon nintzen hori igual, pentsa, 15 minutu edo, eta esan, baina zein da media holan arrantza itxeko, ez da, 2 ordu, bai, egon naizu. Bat harrapatzeko? Bat harrapatzeko 2 ordu egon bizinela hor, egon nintzen 15 minutu, eta esan, behitxu, harrapatzia beste batek, ze niri hau ez jat interesatzen bapez. Eta esan duen, baina orduan, hola esan duen txipiroi garrapau? Ez Olagarroa, ez txipiroiak, ez. Jan bai baina, harrapau. Egia da, nik, txipiroia bai, amuarekin jasotzen dira, harrapatzen dira, baina Olagarroa nik hori izatizut eskuz, ero nazen bidez, da. Eta batzuko lan makillekin eta beba itxen daue? Nik ikusi dut. Makilla eta gantxo bat dauka eta trapu bat ipinen adazpian. Eta zu hori arroketan sartzen duzu, arroka artean, eta Olagarroa zurira bota egiten da, bera juten da zu gana. Hori erresa bada, bera etortzen da, jakinin behar da, noski, edo zeina. Zema denboratan baina, 2 ordu egon bizara har? Bueno, zure lana hori bada, 2 ordu ez da denborazko, ez? Zure hogi bidea hori bada, Olagarroa bat arrantzatzeko ez daki soldata hona aukiko zuen 2 ordutan bat. Ez gehiago harrapoko da, ez. Baina hor jakinin behar da betiko, ez. Nun sartu behar dan, ze arroka artean egoten dan, azkenean hortan ibiltzen dana badaki, ez. Hemen, hemen Olagarroa hon alda, hemen ez, hemen bai. Eta hor sartu, eta askotan ez da aterako, beste batzutan bai, eta nik ez da gizzen bat izango dira media, ez, hon bat, 6, 8, 10, 20 Olagarroa harrapatzea egun baten, nik ez dakit nola ban hori, baina, Euskal Herrian badaukagula Olarra, tradizio ere bai, eta nik enekien, 200 espezie baino gehiago daude Olagarroanak, eta dana daukate pozoi pixka bat. Hau da, ezer, guri harrapatzen dutenean bere hankekin da hori, hor zista txiki bat eta tontotu moduan ikin dituzte beraien hori, baina badago bat, dala oso txikia Olagarro hori, eta dala erastun hori dune Olagarroa, eta horrek bai pertsona bat hil dezake bere pozoiak. Orduan, hemen eustut ez da Euskal Herrian, kosatik urbilibiliko, horrek ez dira Zumaian harrapatza dituzte. Hemen ez dira gote. Eta bitu, lehenko nien arrandegian, lehenko aldiz, zubakizu Olagarroa mokoa daukala, ez? Lorito modukoa. Arrandegian, batek Olagarroa erosten da izu, eta Olagarroa erosten da zuen, ez tozu eskatzen ireki da zu, kendu eskatak ero ezer, ez? Olagarroa da hartu, hori nahi du. Eta zu keinetxien. Mokoa kendu aldi da zu. Eta ni behiratu nion tipuari da. Hori egosten danean, gero egositakoa mokoak entzen diozu. Zukan arraindegixan zu, gomendixok emoten. Baina arraindegikoak hori esan zion lehenko, mokoa? Baina hori gero, ez lehengunean egosi nuen da kostazitzeiran kentzea mokoa. Erresa da, gutxi egosiko, eskuakin, hola hartu bezartu, labanakin ireki iten diozu, baina nik ero ez dakit, gutxi egosi zuen, ero ez dakit zer egin mokoarekin, baina
Eta kendu inzion, esan kenduko hiet. Eta han ibilizan arrandeikoa, eta kendu zion, mokoa. Baina, bera esan dion, hori galdetu dizu, eskatu dizu inoiz norbait eta? Sekula. Ez. Bueno, nik hau egositxakoa erosi dut, honek supermerkatutan eta arraindegisetan eta saltze dituztenak erretilutan egositxa datozenak, baina, betxu, etxian egosten bozue olagarrua gorde horren ura, ze horren ura da oso aproposa arroza itxeko, gero patatak eta bertan bebai egosteko lan, galiziar erara zerbitzatzeko, baina egositxakoa bebai etorten diolako gelatina antzerako batekin. Horregatxik esan dut zuen laburpenian bebai. Hotza etorten bajatzue, mikrowin labian berotu minutu pare baten, eta aterako jatzue honen ura. Honen urak badauka, usaina, zaporia bebai aukiko dau, beraz hori ez da botaten inoiz hori erabili ingo. Beraz, hau, gordeko. Unik noiz paitxin dut, hau, zu basuan kosinatzeko gaiu honetan, txian daukatenakin, eta hor, olagarroa esatzen duzu, ur barik gainera, eta bere hortan joeten da kosinatzen 8 ordutan, eta horrek askatzen dauen ur dana, jori bai dala, gauza bat, gure etxean lapiko azkarren izostuta sartzen dut. Ur gabe, izostuta sartzen dut, patata pare batekin, eta tutu egotzen da momentutik 10 minutu, handia bada 12 ero, eta ero, ura, desente datzen da. Eta urrengo gunean gure etxean badakitea. Olagarro jamadu maten afaltzeko urrengo gunean arroza gongo. Ze gaina arroza, ero baita egin izan dut, izokina lehengunean egin nuena hori, oporretakoa, ez da izokina erregozia. Olagarro erregozia, barazki batzuk hartu, moste ituzu kipula, piper berdea eta holan, erregozten, eta olagarroa gordinek hemen pusketatan, bota. Eta gero ur hori izaten baduzu, gordeta beste izozgailuen eukite duzuela, horrekin busti. Eta geratzen da, zoragarri, gero patata batzuekin ere bota eskero, olagarruan, hori, marmitako antzeko bat indezakezu, baina olagarruakin, eta zoragarri geratzen da, eta beste aukera bat, olagarru gero. Arrozentzako hemen aipatu dugu noizpaitz, baina, 3 sekretu handi dauz. Bata, lehengo erregoste duzuna, sartakina, apunta. Lehengo, esaten da, sofritua edo erregosten duzuna, hau da, hemen gabiz jarten tipula, piper gorrixak, berakatza, jarriko arroz bat itxeko paella bat ez? Valentziarren bat egote ma. Paella bat itxeko, tipularik ez. Hau da, arroz bat gauzekin itxeko. Orduan, hori gero jarriko zau tomatia, jarriko zau piper txorizerua, da horrek egiko dauen sustantzia. Arroza, bota baino lehen, botatzotzasun, gauzatxuak. Hori lehena. Bigarren, lehena, bale. Bigarrena izango da... Lehena, sustantzia. Bigarren izango da arroza edo arroz mota. Arroza, beti, borobila. Ez hau bomba motatakoa, edo olakua. Eta gero, hirugarren izaten da salda. Horregatxik esan dutzuet, hau gordetzeko. Bomba esan dutzu behi, ez que poliki idazten doa. Bakiz hau kin Afrikan abestixa. Ikaskolan netzen beti, itxen gendunean hori, beti, astiro ibiltzen itzen. Bomba, para bailar esto es una bomba. Eta ero salda garrantzitsu, ez? Hori da, salda badago. Vale. Eguraldiakin saldarik ez duene. Karo, zuk, egosten bozu arroz bat urakin, horrek aukiko dau, arroz bat, arroz egosixa, arroz zurixa, da horrek azkenean ez da baukiko arrozan zaporia baino, zerealana. Baina azkenean egosten bozu salda batekin, horrek xurgatuko dau dana. Berez, geroz eta onagoa izan salda, geroz eta onagoa atarako da zuen arroza. Arroz baten garrantzitsuena salda hon bada. Zuek salda, azkenean arrozak zeiten du, zurgatu egiten du, ez? Hori da, eta gainera, bomba erakoak, azkenean hori dira arroz batzuk gehiago zurgatzen dutenak, ez? Orduan, olako errezetetarako eta aproposenak, eta izango dute hori, zaporea saldarena. Orduan, nik hor, uste dut merezi duela salda hon bat egitea, arroz bat egin behar duzuenean, saltzen dituzte egindakoak ere, baina, arraiz salda bat ero Patrik esan duena, olagarroa zuek etxean egosten baduzue ur horrekin bakarrik, ez duzu inungo arazorik izango, 10 bat ataratzeko arroza. Arroz kontuetan. Puntua ere, badauka, neurriak eta hori beti esan da. 3 sekretu esan dugu, baina, badauz 3 baino gehiago. Pila, azkenen, baina jentia beti dauka, gaina oso barreneratuta dauka, arroza ura gero doblia. Ke ba? Doblia, segun, nun inbarduzun ontzia, ez da berdina, parkatu Patri, segundu txuak. Etxian, egiten badago, arroz bat, hemen, hemen gertatzen dan ur, lurrunketa, txikiago izango da, hemen dagoen lurrunketa baino, zabalagoa dala.
Orduan, lehen hitz egiten duena paellak, Valentziako paella, Zabaloie golako paellera bat bi lagunentzako bakarrik. Hor, lurrunketa ikusgarria da, eta hor, botatzen duten, uste dut, arroz edalontzi bat bada, 8-9 esan ziguten gurean, saldarenak. Bai. Nik botatzotzat, arroza da holan zapala danean, 3, eta gero pasaudazu kasolatxua. Zebetxo, eingotzut, imitaukotzut, Vietnamen, ez Tailandian egon nintzenean kontauz eskuenak. Jakiteko nortzuk ginen Asiakoak eta nortzuk ginen Europakoak, ze joan nintzen sukaldaritza ikastola batera, eta hanzauen pila jende 20 pertsona edo gauzen, eta hanzauen nola egozten duzue arroza. Eta orduan, Europatik gatozenak, hori, arroza eta horren bikoitza edo hirukoitza ur. Eta orduan, Asiakoek, batzuk Indiakoak, batzuk Txinakoak, eitzen zabiena da, arroza sartu, gero atzamarra sartu, eta egon bizan, atzamarran onarte, urez beteta. Eta horrekin bakarrik itzen zaren. Segun zen bat arroz zegoen, ez? Horren arabera, bera? Bai, horren arabera, edo beti inbigatzu olako bat urakin. Osa, atara, atzamarra jarri da holan. Eta orduan esaten zaren, atzamarran trukua dakixenak Asiakoa die. Ze euren arroza, izaten da holan lurrunetan, eta ur gutxikin, eta holako kasolatxo txikitxo eta altuetan. Eta tapauta. Claro, lurrunetan egiten dutelako. Orduan, ez dute, claro, hori nik Japone batekin lan nuen, eta arek esaten zuen, arek egiten zuen, kilo arrozeko 700 gramo, o mililitro, salda. Zazpira, orduan, ez da doblia, ez da gitxia zan. Baina zazan, urrotzetik hasita taparekin, beti tapa denpora une oro jarrita, orduan, hor lurrunketarik ez da, lurrunen barrura doa, eta egoziten da, lurrunetan egozten da. Orduan, beste gauza bada. Orduan, teknika ezberdinak, arrozak, esan dizuguna, daude, 30 sekretu arroza ondo egiteko, Eta denak ikastea, ez dakit, unibertsidadera, horrela jomar da. Zegia da, azkenean, ez dakit. Bueno, holixo, apurtxo bat geixau, hemen gatzabe bai, eta erregoziko hau, piper, piper gorrixa, apurtxo bat gorritzeko. Eta esan dakoa, kalkulatzeko zigorrek esan dago bere, Japoniako bere lagunak, kilo bat arroz, 700 mililitro ur. Guk hemen txedaukau, hemen txegongo die 300 gramo, 250 mat, eta hemen 900 mililitro ur, beraz pentsau. Ura ez da, ura ero salda. Zera, arrain sopa ero salda ekarri oso, arrain salda. Da fumeta. Fumet bat, salda. Fumeta baina, potentia da. Bai, justu. Piper morroa daukagu hemen. Bai. Duela 6.000 urte, Ego Ameriketan domestikatu zutena. Hainbeste domestikatu? Baina, landatzen hasi zinela. Ja, esan zutena, hau gozue dau, eskaitxu hiltzen, orduan, hau hasi bergara, hau landatzen. Eta, hemen oitxura hundia bako, piper morroak eta jatekoa, eta, egia esan, niri, holan, labean erretaero zurituta, eta baratxuri pixkatekin, eta oliba batekin, iruditzen zait, bai gordina, bai, beina, labean erretaero, Baina, ointxolan, udapartian, Oin gurean erretan pila bat ari, piperrak. Eta gero pototan sartzen da, zelako goxua. Gero nik, neko oinatian aitxak, itxen dagoelako arroz bat, saietzekin eta botatzotza pipermorrua potokua. Ja, egositxe dagoena. Eta orduan, berakatza minutu baten egin, eta egon biharrean, 15 minutu zuestitzen pipermorrua da tipula, berak itxen dagoena da, hori, potokua hartu, orain, eta, aurrezte dituzu 15 minututxo bai. Eta oso komodua da. Bai, erosu bai. Hori bai, hau ez dakik ulungoa dan, esan duzu lehen marruke, ekoizla handiena, piper morroana, nik enekien, baina Txina da. Munduko ekoizla handiena, Txinan ekoizten da piper morroa. Suposatzen dut, hemen ohitura handia dago, eta Euskal Herria etortzen diren piper morroak asko hemengoa, bertakoak izango die, eta, etortzeko da, Murtzi aldetik, Espainiatik etorriko dira baita, baina ez dut uste Txinatik etorriko da nik piper morroa. Ez, piper morroa holan, guk barazki moruan jaten duguna ez, hau, kontserbakua, gero jakin. Ze ikuste duzu askotan, nik kontserbak eta hartze itxu denien gero irakurri itxen dut, nondik datozen, eta barazkisekin pila bat arritza hozta, Ze ikuste duzu holako, piper batzuk, pikillo piperrak emoten da bena, kolan txikitsuak, itxura supergoxua. Irakurri merda da dana. Eta, jakin nondi datorren. Bai, zainzurikin da gertatzen da. Bai, zainzurikin, bai. Eta, holan, ikusi naben olako zainzurien punta, kolan potoloak ezakin, olako itxura bat, 2 eurotan. Karo, 2 eurotan, olako itxura hona da potoloak izaten badie,
hemengoek ez die. Hor, egia da presioak ematen digula, gauza askotan esateko, nik, ez da, aurkitu genuen Jordania azafraia eta ze presioa eta ez da, bueno, Tailandiatik, Edith gure lankide hoiak ekarri zigun, horako poltsaka handi bat honena, azafraia. Bai. Eta, bueno, ze horran, oparitu ite zute. Claro, ez dute oparituko ba. Hemen azafrai 3 harik iten dutena, haren poltsaren erdia behar zan, ez? Bai, ez. Zapore pixkat eta kolore pixkat emateko. Eta azafraia jende uste bakarrik kolorea dela, baina zapore ere ikusgarria da azafraiarena. Hori, pasau jaten, holan, anekdota bezala, nire unibertsitateko, lehenengo kontabet errezetan hola doan, hau zuestituta, tomate saltza bat, edo tomate birrindua, edo tomate aukitzen bozue hortukua bebai, holan, 2 tomatetxo mostuta, tomate kontzentratuak bebai balixo dau, eta piper txorizoruakin berdina, piper txorizoru baten aragia, edo aukitzen bozue holako kontxerban eta etortzen diesenak, koiarakatxo bat. Eta horrekingo dau, piper hautzan funtzioa, hau da, espozue piper txorizorurik aurkitzen, ez kontxerban datorrena, bebai, piper hautza bota, gozua, holan koiara da bat, eta emongotza, intentzidade hori. Pasagaten lagun batekin, bere nobixia zen txinakua, eta etorri zen bisitan. Eta orduan, gizen kosinatzen, bere Madrileko pixuan, osea, hori da, oindala 10 urte edo. Eta orduan, gizen kosinatzen, eta ikusi zauen neskiak, honek, kaiena piperrak, kaienako piperrak, olako poto... Piper txikixak. Poto txikixak. Eta esaten dau, nik itxen dut olako errezeta bat etxean, oiaskuakin, eta egol pote osua botatzen zaten. Eta nik baina, zela mota betzazu kaiena piper pote oso bat. Osa, hori ezin leike jan. Guk, pentsau gauen, txinan daukien kaiena piperrak edolako piper txikitsuak, igual etzauela hainbesti pikatzen. Guk konklusio horretara heldu ginen. Beraz, azafraiakin pasatzen dan moruan Tailandiako azuk esan dozuna igual. Ezin izango piper minak, igual izango ziren, ez dakit, antzeko zerbait handaukatena eta ez dela mina, eta hori eta gero behar, zuk esaten duzuna, pipermin graduak, ez? Hori da. Lehenko azte bukaran, egon gara horre lasterketa diren Araneko baiaran, eta gero lasterketa bukatuta ero, jugin eta arnatera, eta zerbait jateko, eta holan, ziren ogitarteko bereziak, eta oso itxura hona zeukaten, da batzan bikinia, hori txerri iberikoarekin, ez da izan, eta esan zian, ze pikante gradu nahi duzu? Batetik bostera, zer, esan 5 pikatzen du, Eta esan, ez da zuretzako, niretzako, 3 mesez. Ostra, 3 be bezan, esan, letxe, geratu nintzen goguakin 5 zer zan jakiteko, ze 3arekin ja, edaria ondua berzan. Letxe edo letxe gorrion? Letxe gorrion, beti letxe gorrion. Gure txion beti letxe gorrion. Gaina, letxe, esnia gainera pikantian dako ona dela, esaten dabe. Esatu, horre, Durango Barkadazo tabernan, lehen pintxo potian, bintzat, egaltxoak atatzen zituzten. Egaltxoekin, holako bandeja bat. Ez dakit, 10-15 poto, saltza pikantiak. Batek jantzen zuen. Kontuz! Eskuan nora juten zen. Ara. Hori ikusten zuenean, zerbitzaria beti, urrengo bere jokadia zein zen, esnia onduan. Plan, horrela jartzen, baina esnian potzia hemen. Eta horrekin, ez da kontatu ginen, baina erredura initzen, saltza hartu, jaten hasi, ekutu holan, saltza pixkat, eta hau gorri. Baina gorri erredura sortu zehala. Ez zinolako sartu begixan, bestela, soine zigor, mostu bitzu aputxo bat bakarrik. Janaren da ia ionitzan. Bakarrik esateko, arroza jarri dugula hemen errezetian, mugitxu dugu apur bat, txigortzeko erregositxako baraskisekin eta tomatiakin batera, ontsa gitxuko bitu. Hago, lagarroan, ura, honek bakarrik emongotza zaporia, baina, ingo dugu bai, ardo txurixa bebai botako zau, gero lurruntzeko, jarriko zu bizian, eta lurruntzen danean, gure esan lani, bizutan nabile itxen. Erdian, handia delako, ez? Bai, paieria erdixan jarri dut, eta bizukin nabil, beraz, bat mugitzu dutenean, bestia bebai, mugitzu egin bihot. Bi eskutara. Bi eskutara hori da. Bueno, hone bia baduka bere koloria, Koloria ez da, baina usaia bintzat, izugarria eta bota diozunean olagarroaren ura bera bakarrik, apurro horrek ze hone eman dion, ze usai hone eman dion, ez? Eman dotza. Bai.
Eta hemen salda bat, saldak esan dako, jute zaetenean arrandegira eta nik normalean beti eskatzen dut, nola nahi zu, nik ezurrak eta burua eta gordetzeko eskatzen ditut, eta horiek beti etxen izozgailuan sartu, eta ero erabili behar badut, arrain salda bat ez da, aragi salda bat moduan, orduak izan behar dituzuela, ez. Arrain salda bat, 25 minutu ordu erdian, eina daukazue, porruaren berde pixka bat hor daukazuela, zenarion bat, tipula azal batzuk ere bota, eta intzazue salda bat, eta benetan arroz baterako edo zer gauzatarako, salda barekin bustitzea hobeto da noski, urarekin bustitzea bakarrik baino. Baina horrelako arrozak egiteko garaian benetan merezi duela saldeitea, eta, lehen etxean beti egoten zen saldein etxe guztietan, gaur egun, itxur hori galtzen joan da. Nik etxean initot eta kongelatu ditut, gero izozgailu sartu. Bai. Ona da. Baina gero, hauki kontutan izozgailu hau ez da estiela holan infinituak, zeneri pasau izan jat arraindegira joen, eta igual ez dakit itxasapo bat hartu. Eta nik itxasapuan bakarrik hori, bustana guro jatia holan laban, da jazta. Eta ez da, gordegotuta zurrak eta burua da gero salda bat eitxeko, eta ni beti positiba izatenaz, orduan esatotzat, bai, gordidazu, eta joetenaz, izozgailura sartzen. Eta izozgailua jartzen zain itxeizu. Berdian, egotarra izka batzuk, itxe ditut etxean da, buruak eta gorputza gordeko itxut salda bat itxeko. Da orduan, izozgailuan joetenaz sartzen, eta bat batian izozgailua zabaldu, eta gero ez dakotzu hor dilistak saltzeko, taperra sartzeko lekurik, zeraudana, horrez beteta orduan. Gero, inbiar badozue, eskatu arrainde gisa, baina ez dela, ez eskatu etxe. Izozgailua dauzka baita arau batzuk, gaur arau kontutan gabitza. Lehenko eta behin da... Zenba dauzka baina? Arroza bezala hiru edo? Hasingo naiz da gero kontatzeko. Aurreneko eta oso garrantzitsua, sartzen dugunari notatxoa jarri, idatzi zer dan. Ze beti esaten du, lehen ni beti pentsatzen nuen, hau, argi ikusten da, direla, ez dakit zer, eta gogoratuko naiz. Dilistak, ero txokolate musa adalata. Ez horren besterainoko ez, baina egia da, askotan pentsatu du zerbait zala, ez da izer da, gero aragia saltzan ero, eta izatea gero pure bat zia zerbana, eta ez da ba nire nuna. Orduan, nik etxean duzkolako peatina txikitxo batzuk, jarri, zer dan, eta nik beti data jartzen du baita, noiz izoztu dudan. Hori oso garrantzitsua. Eta ero noizean behin izozgailuan, bat izan da, hor mugimendua hon bada. Hartu eta gauza sartu, baina sartzen duzuenean, atera be bai, eta jun erabiltzen, egia esan izozgailuak, ez dira lehen garai batetako moduko txikiak, izate zirela olako atetxo batero izozgailuan gainean olako bandeja txiki bat, gaur egun izozgailu, oskailuaren erdia izozgailua da normalean, baina la ere, daukan tokia, eta sartu iten badu, eta atera ez, azkenean matematikak hor daude. Hori da, azkenean noizpeitz, zehose bota biko da. Baina oharrana oso garrantzitsu, Hori da. Eta, gure arrozak hemen, dantzan hasi da gure arroza, eta abesten bebai, da esate osku itxoin bidauela 15 minutu, hauki bidugu zu ertainean, 15 minutu pasatzen denean etorriko gara, botako olagarroa, 3 minutu gehiago utziko tzau, eta bitartean ingo maonesia, hone bai biankatxo igual ingo itxut plantxan, gero arrozan gainen jarteko, eta segitxuan gauz. Jarraitzen da gure arrozak dantzan, beraz, ontxe, gure olagarroa satitxu dugu, mendana geratuko da, zabalduko ekitatiboki, ero alde hontan dana, eta lasai, beti egon alda norbait, eskatzen duela arroz bat olagarroarekin, eta zaio gustatzen olagarroa, orduan, inalduzu alde bat olagarro gabe, beregan pentsatzen. Eta hemen badaukatzu aukere, igual beste bat ingot. Eta azkenengo, hanka, olagarroan hanka, jarrikot plantxan, olan apurtxo bat apaintzeko. Beraz, hau, joengo da, beste 3 minututxo edo lan, erregosten arrozakin, eta bere saldatxuak. Plantxakoa eta ero saltza, esan dugu maonesa... Hori da, bai, maonesa ingo. Maonesa bakarri da, naztu, Maonesa bat bai, ze behitu dena. Eindakoa da, Maonesa egin duzu lehen, eta oin botatzea ongarri batzu, esan dezau. Hau, aberatzen arroza da, Bauka olagarroa, eta olagarroa dauen presioekin, hementxe bauka oia kilo erdi olagarro. Olagarroa, nik hori grazia egiten dit, juteza toki batera, eta arroza ez dakiz zerekin, oiaskoarekin, arroza olagarroakin. Eta han ibili behar zara aurkitzen ean non dagoen. Aizu, zerbait saltzen baduzu, hori izan dezala, ez dizut esaten dana olagarro izatea, baina bota jozu beldur gabe lasa. Apurtxo bat bai, ez da? Gero, hori da, kobratu behar duzuna, baina bota generoa. Ez jarri hemen urduri, gero atzazala jaten danak. Eta antza, gero eta gehiago dagoela nik,
Bilo, enekien nik beti bizitza guztieneko nartzen dut, pekataria naiz. Zer aitortzen duzu? Onikofagia daukat. Onikofagia da, Onikofagia? atzazalak koska egiten duen jendea. Olagarro egonda asaskala jatie be. Ez dut jaten, mostu egiten ditut. Hombre, jan ez dut uste inor bezat jango dauenik. Ez dakit, dauzkalo. Egia da, bizi guztia hori da, izan da, txikitatik kendu ezin izan dudan ohitura txar bat, ez da, hanketakoa bai, horre guraizekin moste ditu, baina eskuetakoak. Hombre, hanketakoak, aguakin jai mosten bozu. Nik umiak ikusi ditut hanketakoak aguakin mosten. Baizera? Umiak askotazu. Igerilekura joan, eta hartzen da hola, eta krak. Eta nik hori ikusita daukat. Badaukatalako malgutasun hori, niri, lehenko eta bain, malgutasunak azteko ez dite ematen. Eta ero gaur egun, enuke egingo, ez da, itxuran ikustu dut horre, ez? Baina, erdi katua izatea, eta miazkatzen aztea beste esati batzuk. Eta hori, onikofagia deitzen da? Bai, izena dauka, nik enekin izena daukala, baina antza, nerabetan da oso oikoa, 7-10 urtekin hasten dira, eta nerabetan euneko 30 dauka ohitura atzasalak oska egitea. Gero, heldutasunea juntean, Zenbat, 30? Uneko 30. Bada, zemaki potola. Eta hor, neurrian dode, zenik batzuk nila human euken arek odolatan egiten. Odola, esan gehiagizko, ez euskan, deformatu eta zeuskan askasalak, eta nik onartzen du nireak ez direla munduko politenak, baina, saiatzen naiz, pixka luzetxoa usten, baina bai, ohitura txar bada. Hori nire lagun batek baduka, holako, truko bat ez da, ni nire abien nintzenean, bai, mosten itxula, aukinan denboraldi baina oso motza, eta gero aparatua jarri zuztien aukua, eta orduan aparatuakin braketekin da, askoz bezai hau esan, da hor utzi nauen, eta gero lagun batek itzen dauena da, azazkalak margotu, holan permanentiakin, hau da, permanentiakin, eta orduan, ikuste itxua hain politxak, pena emate dut zala, da gainera, karo, honek jartzatzu olako 2-3 geruza gainetik, orduan, saia bai omen dala, orduan, Orduan, Patrizia gomendatzen diazu. Atzaskala margotzea? Bai, manikura egin. Bale. Aprobatu dut. A ber, horrekin. Eta gainera, bixau zeike, da, betxu Patri, azte honetan margotuko itxu berdiak, da, holan, etorri geike... konjunto. Ez da, ez da, ni ja lortuko nuen, Badakit, lehen, gu gazte ginela eta bazegoela, holako likido bat, edo zerraitzen, ere kuadriako batiero ematen ziotela, eta oso zapore txarra omen zeukan horrek. Eta koska iten honean, atzera itezizun, eta horrela lortu zutela beraiek guztea. Nik ez du lortu behintzat, eta ja uste dut adin hontan, ja 50 urte ditugula, zaila izango dela. Ja, ez ebez. Ez. Bueno, utzikotza hau, zigor. Ez altzia, enjak. Oso goizua geratu da, gero probauko zu. Kurria bota hotzat, behitu, Hau zan, koiara bat, bota hotzat, koiaratxo txikitxo bat, puntatxo bat. Bai, geixau, zapore geixau gure bozue, geixau bota. Hau utziko, apurtxo bat lurruntzen saldia, gero hau jarriko gainean, eta segitxuan gatoz, garrantzitsuena itzen. Hortako lan iten du da. Hortako bai. Dana prest, jarriko gubitu. Honesa apurtxo bat olan hemen sakonian, plateatuko golan minimalista erara. Jarriko apurtxo bat, apurtxo bat. Eta... Goiarakin ero sardezkarekin hau jateko batrik? Zure gustetan gatzuna gehiago. Ze gustetan gatzu gehiago? Bueno, berdin. Zuri arrosak eta? Saldatxuak izaten badie, goiarakin ez, eta bestela? Arroza goiarakin egia esan ez, nietzit importa jatea. Pitu. Eta hau da, gure arroza olagarruakin. Hau, sardezka. Hau aurrean, gero jendeak ikus dezan. Hori da. Eta? Mendana, hartzen du. Olagarrosatxo bat, arroza eta maonesa apurtxo bat. Erra. Berua mantentzen daue. Ze gauza hona da nolarrua. Arroza, pasata. Nolarrua. Eta zuko inzuzin bizu? Pista bat. Pisto bat ulertut. Bai, pisto madalenak.
Bueno, uste dut pisto madalenak ez dela izango, baina beste motatako madalenak goxo batzuk bai, beraz, ontsa gatoz. Ez, pisto madalenak ez ditut ingo ditu dana da, madalenak musikarekin. Eta ez musika, bai, musikak errazkoa daudela orain. Erraza, goxua geratzen da, eta benetan, beste ikutu bat ematen diote, nik musika erabilitut, baina edozein fruta jarri aldiozue gainean. Azkenean da, gainean jarriko dio, toke berezi bat emango diote, eta horrekin, gozatu ingo ditu gure madalen hauek. Nola ingo ditu dan? Lehengo, arrautzak, azukrea eta limoia sala irabiatuko ditut, behin ondo arrotuta daudenean, gurin urtua eta esne gaina gehitu, eta ero irina eta legamia baetu, eta nazingo diogu. Hau moldeetan jarri, musika zuritu, ataletan moztu, gainean jarri, eta labean 200 gradutara, 20 minutu zingo ditu. Glas azukre pixka gainetik bota, ero ez, eta listo, egin egongo ziren gure, madalena zoragarri hauek. Onak. Gozaltzeko, merixendatzeko, edo zertarako. Porzarako. Bai, ni hori bai, madalenak eta ni naiz kafesnearekin hartzekoak, edo kafetxo batekin, ero... Bustitxa, ni gustatzei bustitxa. Hola, numelak eta. Bai, gauza bat, limoi erabili behar duzen guztietan, esaten dugu, baina garbitu ondo, ez bada, etxekua baldin bada ere, eta ekologikoa izan da ere, garbitu, zebeti izan alda desate, zikina. Eta saltzen dutena, gizu, botatzen diote batzutan, nolako argizari geruza bat, brillo gehiago izateko, orduan komenira, ondo garbitza mesedez. Bueno, bi teoria dauzkat, madalenen jatorriantzako. Bota. Ea zein pentsatzen dozun dala, ez da zehaztuta berez, zuk ea zein sinesten dozun. Vale. Batek esaten dau, 1755 urtean, Madalena, edo frantzesez Madeleine, izeneko neskatxa batek asmatu zitxula, Madeleine izeneko herri baten. Hau da, Madeleine Komerzi, zan izena herrixana, eta Madeleine Paulen neskana. Orduan, berak asmatu zitxula. Hori da teoria bat. Vale. Eta beste batek esaten dau, Espainiako Donejakue bidean, basauela Madalena izeneko neskatxa bat, eta berak asmatu zitxula, bidea itzen zabien jendiai, oparitzen zotzen olako goxoki bat, hori, Donejakue bidean arruan formakua. Eta hor dala Madalenan jatorrixa. Zein nahi xau dozuzuk sinistea? Zentzu gehiago aurkitzen dio lehengoari. Zelene gauza askok badaukate izena asmatutako tokiaren jatorriarekin, ez? Nun izan da, bitxixua, bitxin asmatu zuten. Gero, ez dait, holako errezeta pila baten izena dela, sortu zen tokiaren izenarekin, edo sortu zuenarekin. Gauko musika Madalenak musikan, ez? Hore Urdaibaiko herri horretan, hor asmatu zen. Ez nauzu gehiagik konbentzitzen. Hombre, izango azan aurreneko aldi egiten ditugula, igual, ez dakit, baina... Hortik junda egiteko. Madalenak badauz, gaur arauetaz gabizenez, Madalenak badau jendiak itxeitxula oliba olioakin, horrek sapori ematen dutza, ekilore olioakin beba itxeitxu jendiak, horrek azkenean sapore neutrua emote dutzala, eta gurinakin nik uste dut diela edatuenak, ez? Bai, berez zorreraz da, gaina, nik hortik be gaina, Frantziara juten gara, ez? Gurina tartean eta egonda, eta egia da, olibarekin indaudenak oso ondo daude, baina gurinak beste ikutu bat ematen diotan. Nik ja behin erabiltzekotan, eta ez dut esaten margarina, gurina. Gurinarekin ningo nituzke, eta hori bada, Madalenak, azkenean Madalenak bizkotxoa dira. Bestela, oinarrian bizkotxoa dira. Gu dauzko barrautzak azukrea, irin bat, legami bat, eta gero, ikutua hola pixka Madalenak gehiago ematen dio, gurina izatean da. Orduan, nik uste dut, gurinana, noizean behin jateko Madalenan bat, gurin pixka bat ona erosi, gurin poto bat 8 euro balio duena, eta horrekin egun pila batetarako gurina daukazu eta ona gainera. Hau da, eta gero Madalena horrek gure baduzu gero lagunen artean saldu edo. Bakitzu Madalenak, 20 Madalena itxen baitxuzu, horrek saldu zeike 2 eurotan edo. Bakoitza? Ez, sorta. 2 euroko Madalena. Baina gero, muffin izenakin saltzen baduzu, hori da aitzakia, saltzeko 8 eurotan. Hau da, Madalenak eta muffinak, oinarrian, gauza berdina die, baina, batek dauka ikutu hori, ez dakit, artisaua bezala, marketinga, alegia. Marketing kontuak, eta azkenean, garestixabak. Hori, gu beti esan du, hemen Euskal Herrian zetoki politak eta euskal da hori,
Eta egia, eta ero juten zan hemendik, eta batez ere frantzesak oso ona dira beraien dena saltzen, jatekoa, tokiak, historia, eta juten zaran, eta ematen diote ez da gizer, eta ja, horra jotearen sarrera ordaindu behar duzu. Gero, harri bat ikutzearrenan, beste euro bat ikutu eman behar duzu. Eta oso ona dira marketing kontuetan. Ez que marketing kontua, kontuz, hori behin nik igartzen dut behar Italian eta ikuste dituzu olako paisai batzuk, eta hau Toskanako herri bat hor, bueno, Extremadura ez dakit bardin-bardina da, eta ez daukain beste marketing. Horrek herrixak, ekoten bazien batzuk, Espainiako provintzia batzutan, betxu, ez hau nahi bestego arrakasta izango ziur. Saldu inbarra, jakin inbarra ondo saltzen, eta Euskal Herrian egia esan toki oso polita dauzkagu, eta hor, guk muga egiten dugu, Iparraldeak eta Frantzia muga egiten dugu, eta esan dago, guk hemen gaizki saltzen dugu, eta eroan saltzen dute, izango esan moduan, ez da zer. Eta hori, marketinga da. Arrotu ditugu arrautzak, zuritu dira, limoi usai izugarria daukagu hemen, eta gero, gurina gehitu diot, eta esnegaina. Ondo nasi, eta oin esan dakoa, hemen, nasin goitu biak, ze batera doaz, hemen dako legami kimikoa esan dezagun. Altxagarria. Osagarrietako erabiltzen dena, eta irina. Bai, eta altxagarririk esposo bukitzen, bikarbonatuan nik pentsatot etxe pixak geixenetan egoten da, eta bikarbonatua bai jarri zeike. Bai. Jenteak etxean izaten du, baina bikarbonatua jenteak etxean erabiliten du. Ez, nik pentsatu da, etxean datorrela. Etxea erosten dozunean eta etxea alokatzen dozunean, han etorten da? Bai, ze... Armaixo baten? Oroitzapena daukazu, zure etxean beti botekinean bikarbonatua zegoela. Zetako? Ez dakit. Hori da, zertako da, bikarbonatua nik, digestion da, nik egin esan bati, janariarekin, digestioarekin, holako kontuekin daukala zeikusia. Niko sinatzeko egisa esan, ez dotzat beste erabilerarik emoten. Nik beti sukaldearekin lotu izan dute bikarbonatua. Bueno, gure arrautza irabiatu eta arrotu irina eta legamia gehitu, eta orain, poliki, ondo naziko ditu. Gero, mauka batean sartuko dut, eta maukarekin beteko ditut, eta gero azkenean esan dakoa izango da, zuritu gure musika hori, eta musika horren atal batzuk gainean jartzea behin beteta dagoela. Ez dira Madalena musikarena baizik, eta Madalenak musikarekin. Eta musika apurtxo batekin du, bai? Hori zure kontu. Hakizu musika kontuak eta Patrinen esku beratzen direla. Nik hemen mauka bat utzi du lehen. Egin alduzue koiara batekin, baina egia esan olako maukak gero izaten maituzue, oso gehien mauka normal bat, elaskoa. Holan garbixagoa geratzen da. Askoz garbiagoa geratzen da. Bitali, bolketin ingo diazu, bestela koiara bat zikindu behar dut, eta... Tengotzu. Jota, altzau gixau. Porra, altua hau. Hola, xe? Altu hau, pini gora. Agujeta daukat, kontuz, Venga, zei bilizara ba. Boxeuan apunta unaz. Bai. Beraz, zirikatzen bostazu asko aurten. Igual, audientzietan emango. Egun baten hemen zigorra gertzen bada ubeldu batekin. Eta hori zer, baina, boxeoa kirol gorra da, nahi dut esan. Baina, miraz, jab, cross, hook, hitz tekniko. Nola? Kontakotzu. Bakarrik egun baten joan nazta. Hau da, hau. Bueno. Amaika ikusteko daude. Bakizue, Madalenak egiten ditugunean, 3 laurden beteko behar ditu bakarrik, Goraino ez bete, ze honek gero, altzagarri daukanez, gorak egingo du. Orduan, horrela, hemen Madalenak ezberdinak egin aldituzue, eta barruan sartu nahi baduzue, maspasatzu, gero, Eta bai, intxaurrak, txokolate puxeta batzuk. Ni txokolateekin beti gustatzen gat. Eta txokolate eta fruitu lehorrekin gustatzen gat asko. Maspasikin ez. Ja gure ikusentzule Patrizia baki ezautzen dute eta maspasak. Bauzkat errezeta batzuk eta moldatu inbehar izan ditut, maspasak zeuzkaten. Baizea, ez moldatu, jango ditut. Vitali andereinoiko errespetu bati. Oin erakutziko dizuet, ze denbora joaten nahi zaigu, zein dan, asmoa, izango zen, zuritu la musika, gero, azalak, hola natara. Josago kolore politxa. Bai, eta ze gozua, eta oin da sasoia, Eta gero horrela, bakoitzai atal bajarriko dio. Labera, 200 gradutara, 20 minutu, goitik eta betik beroa, eta zeituan gatoz, hau eta estatzera.
Eta 20 minutu ondoren, eta ostu ondoren, hemen daude gure musikak. Erabaki dut azkenean, azukre hautza ez botatzea, baina honi azukre hautza botatzen bai oso ere, bikain geratzen dira. Biteli, zerbitzatu mesedez? Ba, urtan. Eta ikusi bat pixon artean? Nola hasi dira, bat pixon artean. Bueno. Zuria da, eta neria. Hau isa goxua dagoela, baina lehen zauzun moruan nolan bustitxa, kafesnetan eta... Nik uste Madalenak asmatu zirela kafesniari edo... Bai ez? Ez niari laguntzeko. Hemen daukazue, nola geratzen den, musika dela. Oso goxua. Goxua. Eta honekin, aste artea joan zaigo, bi arraste azkena, eta hemen txurinen Patrizia eta bide.